izarrak zituen inguruan, eta argia ematen zioten bidean aurrera egiteko. Begira, ez Begira. Hiltzera hau oparituko dizut? Bai. Gaur hitz egin dugunaz gogora zaitezen. Belduta duzunean. Eskerrik asko. Zuduren erreinuko alkatetako bat naiz. Eta ni moki naiz. Eta durrekin batera zuduren alkatea kara. La voy a echar ya. Haztu zaigu eta bueltatu behar izan gara korrika. Aitzakia. Ai, beno. Bueno, ni geza naiz. Eta ni gozo. Eta biok ahoaren erreinuko alkatea gara. Bai. Norbeti ikusten etorrekoak! Hau ere bai. Lo que pasa que llovía está. Horrela dizitzea horreina, erreinuko biztanlean, hori, dramatikoak, hori da. Izen ona, ni agian naiz. Eutziko, Baina ez holaxe bakarrik. Zenbatetan ibili garen sokatiran gure gurasoekin, senidekin, lagunekin, edo irakasleekin. Etorkizuna bertan daukago, eta zenbat alditan ikusi dugun itsasontzi batek Euskal